Arratsalde on danori, lehenengo da azken osoko bilkuraren akta onartzea hala badagokio. El punto primero es la aprobación, si procede, del acta de la sesión plenaria celebrada el día 27 de septiembre de 2022. Bigarrena da alkatearen dekretuak. Dira, hasten badira, lehenengo zenbakidun decreto da 415, el primer decreto es el 415, eta azkena izango da 473, del 415 al 463. Hasiko naiz lanekin. Egon dira 14 dekretok obrarekin harremanaren bat dauzkatela. O sea, hay como unos 14 que tienen relación con obras de una manera o de otra. Erdi atontzeko obraentzako, las obras de semipeatonalización, egon dira 3 dekreto, bi zuzentzeko kalifikapen batzuek, eta beste bat proposamena egitea. O sea, ha habido dos decretos de una serie de correcciones que ha habido que hacer en el expediente sobre clasificación y luego una propuesta que ha habido dentro de semipeatonalización ya para adjudicación, que es Germán Etxebarria. Gero daukagu galdara bat jartzeko kiroldegian, Lierre Muñozek eskatu du expediente, en relación con el de, para la instalación de calderas en las instalaciones deportivas, el Lierre Muñoz ha pedido el expediente. Gero, be bai, daukagu beste espediente batean, kasu honetan da, EISE, Intervención Socioeducativa, kasu honetan izan da eurek kontratua egiteko. Otro decreto que hace referencia a la instancia a Agintzari, que es la empresa adjudicatoria del servicio de equipo de intervención socioeducativa, para la formalización de contrato. Gero egon dira, bermeak itzultzeko edo abalak itzultzeko, egon dira bi dekreto. Bat izan da, lehen egon zena polikiroldegia kudeatzen, hay dos devoluciones de aval, uno primero a quien estuvo gestionando anteriormente las instalaciones del deportivo y otro que ha sido a Marbe por los servicios komunak eta hori behar den moduen jartzeko, kulturetxean eta Jane jauregian, para los servicios de Jane y de kulturetxea. Gero egon da beste bat, emoteko kontratu bat, izan zen, argiteria, hau da, herri argiteriak, berriztatzeko. Ha habido otro que es decreto de adjudicación del contrato de renovación de alumbrado público exterior en varias zonas del municipio. Gero, saneamientoren, obretan, eskatu da, segurtasuna eta zuzenerako plana, el plan de seguridad y salud que se ha pedido para las obras de saneamiento. Gero egon da, obra edo lan egizagiri bat, likidapena egiteko, kasu honetan izan da Gernika Enparantzan, komuna bat jartzeko, tenemos una certificación liquidatoria de las obras de habilitación del aseo público de los vestuarios de Gernikako Enparantza. Gero badago, bermearen kontuen, batek eskatu du beste mota bateko abala eta horrela egin dugu. Hay otra empresa que en este caso es para las obras de reforma de los vestuarios que había solicitado un cambio de aval, ha presentado otro aval y se le ha aceptado. Gero daukagu lan egiaztagiria lehenengoa, kasu honetan izango da, Jaro, polikiroldegian alboan dagoen aparkalekua. Hay otro, es la aprobación de la primera certificación de las obras de mejora de la accesibilidad y ampliación del aparcamiento junto al polideportivo municipal. Hau, Amarberena, lehen esan dudana, hau be bai. Bueno, hauek dira obra, Osea, izan dira, 14, Estas son las de obras, han sido 14. Luego, pues ahí, zuek ikusi dituzue lan txikiak, obrak egiteko etxean, las de obras menores para obras que se han realizado en casa. Gero egon dira liburutegian ordezkapen batzuk egiteko, las de sustituciones de la biblioteca, gero fakturen dekreto batzuek, gero be bai hobia edo nitxo bat itzultzeko, eta gero ofiziozko baja batzuek, eta gero egon da kredito modifikapen bat, bederatzigarrena, una modificación de créditos, la número 9. Bai, hori azalduko dut pixkatxo. Bueno, 11 partida handitu egiten dira, eta bueno, banan-banan aipatuko ditut. Lehenengo eta behin, bueno, adquisición de cortinas de ikastola Leitoki, bueno, eskatu digute eskolatik, ba, ume txikiek, siesta bota dezaten. Hau, sortu egiten da, ez geneukan, eta beraz berria da, partida berria, eta 3.200 euro izango dira. Gero bigarrena, adquisición de mobiliario y enseres pa personal de intervención socioeducativa. Badakizue, ba, kontratatu egin dugula orain, bigarren, hezitzaile bat eta psikologa bat, eta, bueno, goiko bulegoetan, ba hori, erosi behar izan ditugu altzairuak, wifi jarri behar izan dugu, eta bueno, 3.850 euro. Hirugarrena, reparación, conservación y mantenimiento del alumbrado público, bueno, hau, 15.000 euro gehiago, behar ditugu, ba, gabonetarako lentzero bat erosi dugulako eta panel ezberdinak, herriko sarreretan jartzeko. Laugarrena, reparación, conservación y mantenimiento de vías públicas, caminos y parques, hau gehitu egin da, 20.000, 44.000, osea, barkatu, 20.000, bai, 20.000 euro, eta, Jesus, 20.044, con treinta y siete, Bai, mila eta berrogeita lau. Vale, ez zen erakutzen, eskerrik asko. Eta hori, hau da, Gernikako, osea, han Aranian jarritako komuna jarri aurretik, ba, lan batzuk egin behar izan ziren, obra batzuk egin ziren, eta, bueno, hori egin ahal izateko, eta gero hori kalean, hori, eserleku ezberdinak, erosi egin ditugu, eta gero, Bitortza Barriko kolumpioa jartzeko be, bueno, jarri, porlana eta bota behar izan zen, eta guzti horretarako, ba, handitu egiten da. 20.044 euro horietan. Gero eskolan, gasoil gehiago, behar izan dugu, eta partida hori combustibles para la calefacción de ikastola de Leitoki 4.000 eurotan handitu egin dugu. Gero, productos de limpieza y aseo para la casa consistorial y dependencias, hau 750 eurotan handitu egin dugu. Gero badago beste bat, servicios externos de ejecución del plan de igualdad, hau bakarrik, 4 zentimo izan dira, baina, bueno, ez zen ailegatzen, ba, 4 zentimo horietan, gehitu behar izan du, 4 zentimo hori gehitu behar izan diogu partidari. Gero, adquisición de 6 aerotermos pa gimnasio y vestuarios de ikastola Leitoki. Hemen, hori, berogailua hondatu egin da, eta, bueno, ba, hori, aerotermo batzuk, erosi ditugu, ba, hori, gimnaslekua eta aldagelak, berotzeko. Gero, servicios externos de grabación de plenos be bai, 650 eurotan handitu behar izan dugu. Eta gero, Burdineziko ibilbidean, ba, panel ezberdinak eta, apurtuta daude, eta, bueno, ba, erosi behar izan ditugu, ba, totenak, atrilak, bastidoreak, eta hori, maketazioa egiteko panel berrienena ere, ba, 7.000 eurotan handitu egin dugu. Hemen esan behar da, uste dugula Gogoratik, diru laguntza importante bat jasoko dugula. Eta azkenik, inversiones en Juzgado de Paz, hori, fotokopiadora bat erosteko, 1.000 eurotan, handitu behar izan dugu. Hirugarrena da, irailako udal kontaketako akta onartzea, hala badagokio. El punto tercero es la aprobación. Se procede del acta de arqueo municipal a 30 de septiembre del año en curso. Laugarrena da ibilgailu historikoan edo gutxienez 25 urteko antzinatasuna dutenen trakzio mekaniko ibilgailuen gaineko zergari hobari eskariak onartzea. Hala badagokio. El punto cuarto es aprobación si procede de las solicitudes de bonificación en el impuesto sobre vehículos de tracción mecánica de vehículos históricos o que tengan una antigüedad mínima de 25 años. Bosgarrena da, be bai, trakzio mekaniko ibilgailuen gaineko zerga, itzultzeko, zatikatutako, eskaerak onartzea, hala badagokio ibilgailuen erroldan behin betiko baja emateagatik. En el punto quinto es aprobación si procede de las solicitudes de devolución del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica fraccionado por baja definitiva en el padrón de vehículos. Seigarrenien, autotaxi ibilgailuan, 2022ko lizentzien, errolda onartzea, hala, badagokio. El punto sexto es aprobación si procede del padrón de licencias para vehículos de autotaxi del año 2022. Zazpigarrena, gordailu erakundeak edo beste finantza erakunde batzuek fatxadetan kutxazain automatikoak instalatzeko lizentzien 2022ko errolda onartzea, hala, badagokio. Aprobación, si procede del padrón de licencias para la instalación de cajeros automáticos en fachadas por entidades de depósito u otras entidades financieras del año 2022. Zortzigarrena, ibilgailuak, lursailetan espaloietatik sartzeko eta bide publikoan aparkatzeko erreserba egiteko IBIen 2022ko errolda onartzea, hala badagokio. Aprobación, si procede del padrón de licencias de vados para entrada de vehículos al interior de las fincas a través de las aceras y reserva de aparcamientos en la vía pública en el año 2022. Bederatzigarrena, Ugao-Mirabiesko udalaren iruzurraren aurkako eta ustelkeriaren aurkako, neurrien eta interes gatazken plana onartzea, hala badagokio. Punto noveno, aprobación si procede del plan de medidas antifraude y anticorrupción y conflicto de intereses del Ayuntamiento de Ugao Miraballes. Hamargarrena, datorren urtean aplikatu diren zergak eta tasak arautzen dituzten ordenantza fiskalek hasieraz onartzea hala badagokio. El punto décimo es aprobación inicial si procede de las ordenanzas fiscales de impuestos y tasas para el año 2023. Oker ez banago? Bueno, gu bai, batetik eskertzen dugu, bueno, uste dugu zuek botatako proposamena bide onean doala, eta eskertzen dugu benetan guk proposatutako bi apartatu horiek sartzea, baina uste dugu, beste gainontzeko tasetan ere, aurretik ere, aurreko urtetan esan dugun bezala, egoera zaurgarrian dauden pertsonentzako ere hobariak ematea, aztertu beharko genukeela, udal moduan, beste herrietan ematen den bezala, eta hori dela eta, abstenituko gara. Bale, bueno, kasu honetan, urtero esaten duguna, ezta? Azkenean, gu orain, ados gaudela hobari horiekin demostratu egin dugu, ze posible izan denean eta batzar nagusietan, onartu egin dutenean, bonifikazio hori sartzea, foru arauan, jarraian, onartu egin ditugu hobari horiek, baina, beti esaten duguna, badaukagu, idazkariaren informe bat, badaude sententziak, zentzu horretan esaten dutenak, asko gauza ezberdinak esaten dituzte sententzia horretan, baina nik esango nuke importanteena, aipatzen dutena da, holako hobari bat Onartzeko derrigorrezkoa dala aldez aurretik foru arauan egotea eta besteetan, beste zergetan edo tasetan ez dagoenez, ba, ezin dira onartu. Eta berriro esaten dut, osea, horren hori adierazten duen txosten bat daukagu, eta, bueno, txosten bi uste dut, eta sententzia ezberdina beraz, ez dugu posible ikusten, eta guk holako zer, esango dut, holako, osea, hori onartzeko, ba, segurtasun juridiko batekin egin behar dugu, eta kasu honetan, hori ez da posible. Horregatik, ba, ez dugu kontutan, osea, ezin dugu onartu. Hurrengo urteetan, batzar nagusietan onartu ezkero, eta aukera hori egon ezkero, ba, zalantza barik, hori, aztertu egingo genituzke eta onartu ere bai. Bai, kasu honetan, zeozer irakurri nahi dut. Bueno, testu bat daukat, Iñigo, erderaz eta euskaraz, biak emango dizkizut, baina, bueno, Bai, ederto. biak ez irakurtzeko, bai, egingo dut erdia erderaz eta erdia euskaraz. Bueno, la propuesta del equipo de gobierno este año ha sido la de congelar todas las tasas y los impuestos para el 2023. Nosotros y nosotras, a pesar de ser una institución, también sufrimos el aumento de los costes debido a la inflación, a la subida de los costes energéticos, etcétera. Los servicios y las obras que licitamos cada vez nos cuestan más dinero, diría que mucho más. No obstante, ya vemos que algunas licitaciones se nos han quedado desiertos, a nosotros aquí en Nueva Mirabais, pero está ocurriendo a nivel general. El año pasado decíamos que es necesario que por parte de la corporación se adopten medidas para posibilitar la existencia de recursos que garanticen el que podamos seguir prestando unos servicios públicos y de calidad, y que cada vez que sea necesario los ampliemos e incluso introduzcamos nuevos. Un buen ejemplo de ello ha sido las recientes contrataciones de una segunda educadora socioeducativa y de una psicóloga para los servicios sociales, lo cual supone un gasto de prácticamente 60.000 euros anuales en las arcas municipales. Un gasto que, lógicamente, ha venido para quedarse, es decir, no es un gasto que tienes un año y al año siguiente ya no lo tienes. Ya va, es de continuo. Este es, por lo tanto, uno de nuestros principales cometidos, como he dicho, prestar el mayor número de servicios posibles y que los mismos sean de calidad. Seguimos con esa misma idea, pero a pesar de ello, este año no podemos exigir un esfuerzo añadido a las familias en forma de subida de impuestos y tasas. Bastante están sufriendo con la inflación, la subida de la luz, del gas, etcétera. En este sentido, quisiera poner un ejemplo que deja bien a las claras cuál es la situación que estamos viviendo también aquí, las administraciones y en concreto el ayuntamiento. La previsión de gasto por consumo de gas en el polideportivo para el presente año era de algo más de 50.000 euros. Pues bien, con los precios actuales se prevé que el gasto pueda llegar a ser superior a 250.000 euros, o sea, multiplicado por 5. Y en el caso de la factura eléctrica, pues no es tanto la diferencia, pero sí probablemente multiplicado por 3. El récord de recaudación por parte de que se ha conseguido en las arcas de la Diputación Foral de Vizcaya, y por tanto las entregas a cuenta que nos realizará en 2023, que van a ser importantes, pues también hacen posible, lógicamente ayudan a que este año no gravemos más las economías familiares. En cuanto a las bonificaciones, por una parte, en una apuesta decidida de trabajar en el ámbito de la sostenibilidad en los próximos años, hemos incluido nuevas bonificaciones relacionadas con este ámbito en la ordenanza fiscal, las cuales se suman a otras ya existentes. Las cito aquí, pero no quisiera leerlas todas. Como digo, pues te las adjunto Iñigo, eta, bueno, justo hau euskeraz esan behar nuen, baina, bueno, danak ez aipatzearren. Emango dizkizut aktan agertzeko. Beraz, bueno, uste dugu udalak ahalegin bikoitza egiten duela gehiago biltzeari uko egitean, eta era berean hobari berriak sartzean, datozen urteetan diru gutxiago bilduko baitugu. Hala ere, uste osoa dugu hartutako neurriek zentzu batean zein bestean, familia eugautar askoren egoera arinduko dutela. Orduan, erantzukizunez hartutako erabakia da. Orduan, zuek abstenitu, ezta? Bai. Gero bidaliko dizut nik, Iñigo, bale? Bidali. Ah, bale, ederto, eskerrik asko, bai. Hamaikagarrena da datorren urterako aplikatu den udal kirol instalazioetan zerbitzuetarako tarifa proposamena hasieraz onartzea hala badagokio. El punto décimo primero es la aprobación inicial, si procede, de la propuesta de tarifas para los servicios de las instalaciones deportivas municipales para el próximo año. Bigarrena da azaroak 25ean emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguneko adierazpen instituzionala onartzea, hala badagokio. El punto decimosegundo es aprobación, si procede, de la declaración institucional de 25 de noviembre, Día Internacional contra la Violencia de las Mujeres. 13garrena da korrespondentzien berri emotea, el conocimiento de correspondencia, son betiko moduan, ja, ikusita dauzkazue, que ya las tenéis vistas. Tokiko agenda 21eko batzordeak aurtengo irailaren 29an egindako batzarraren aktaren berri emotea, osea, es acta de la reunión del Comité de Agenda Local 21 del día 29 de septiembre del año en curso. Ugomirezko udalak umeak Ugauko merkatarien elkartearekin duen lankidetzaren berri ematea, azaroaren 5ean tokiko merkataritza sustatzeko hainbat jarduera egiteko. Es colaboración de este ayuntamiento con la Asociación de Comerciantes de Ugao, UMEAQ, para la realización de distintas actividades el día 5 de noviembre para fomentar el comercio local. Tokiko merkataritzan kontsumoa sustatzeko Ugao Bono aurtengorako kanpainaren berri emotea. Es dar cuenta de la campaña de Ugao Bono del año actual para el fomento del consumo en el comercio local. Ugao Kirolak ABek udal kirol instalazioen kudeaketari buruz hilero egiten duen txostenaren berri emotea. Es dar cuenta del informe mensual elaborado por la UTE Ugao Kirolak referente a la gestión de las instalaciones deportivas municipales. Ludoteka eta Ludo Txiki Mirabato eta Gaztelu zerbitzuen irekieraren txostenaren berri emotea. Es dar cuenta del informe de apertura de los servicios de ludoteca, Ludo Txiki, Mirabato y Gazteleku. Mirabato klubean, elhuyarrekin egindako STEAM tailerren berri emotea. Es dar cuenta de la realización de los talleres STEAM con el Elhuyar en Mirabato kluba. Gasteizko zerbitzuak antolatzeko jardueraren berri emotea. Eskola jantokietako bigiraldi ikastaroa. Es la actividad organizada por el Servicio de Gasteinfo, curso de monitora de comedores escolares. Berdintasuna arloan antolatutako ekintzen berri emotea. Ugao Mirabaiez batera egin beharreko sexu hezkuntzari buruzko programa azaroaren 25ean garatu beharreko ekintzaren plangintzan eta politikarientzako informazio saioak. Es las acciones organizadas por el área de igualdad, programa sobre educación sexual a realizar junto con el CIP de Ugao Miravalles, planificación de las acciones a desarrollar el 25 de noviembre y sesiones informativas para personal político. Kultura sailetatik antolatutako antzerki programazioaren berri emotea. Ostiraleko antzerkiaren bat. Dar cuenta del programa organizado desde el área de cultura, teatro, ostiraleko antzerkiaren bat. Kultura zerbitzuen txostenaren berri emotea, 2022, 2023ko aisialdi ikastaroetan izena emotea. Es el informe de los servicios culturales, inscripción en los cursos de ocio 2022-2023. Historia ezagutzeko zentroak antolatutako jarduen berri emotea. Aurtengo ondarearen Europako jardunaldian eta aurtengo jardunaldi mikologikoak. Es dar cuenta de las acciones organizadas por el Centro de Interpretación Histórica, Jornadas Europeas del Patrimonio 2022 y Jornadas Micológicas del año en curso. Eta gero ja hori lehen esan duguna, obra txikien lizentzian buruzko. Alkatetza ebazpenaren berri emotea. Es dar cuenta de las resoluciones de alcaldía de licencias de obras menores. Eta azkena da galderak eta eskaerak. El último punto es ruegos y preguntas. Vale, ni, bueno, bakarrik gauza bat, dagoeneko jakingo duzue hori udal kutxako eta gizarte kutxako datuak argitaratu egin direla. Ez ditut datuak ekarri, zehatz mehatz emateko, baina, bueno, foru aldundiaren web orrian daukazue, eta gutxi gora behera, oker ez banago, udal kutxan aurten uste dut 40.000 euro gehiago edukiko ditugula. 2023ari dagokion kantitatea, aldea handiagoa da, baina gero aurre likidazioa positiboa izan da, baina aurre likidazio hori doa hurrengo urteko aurrekontura. Orduan, aurtengoa da positiboa, baina pasan urtekoa izan zen askoz positiboagoa. Beraz, alde horretatik, 2023an eman beharreko kantitatean askoz gehiago edukiko dugu, baina aurre likidazioari dagokion kantitatean askoz gutxiago edukiko dugu, pasean urtearekin alderatuta. Orduan, pixka konpentsatzen da, eta azkenean aldea uste dut dela 40.000 euro horietakoa. Eta gizarte kutxan uste dut aldea dela 20.000 eurokoa gutxi gora behera, Buruz esaten dut, baina uste dut horrela dela. Beraz, bueno, aurten 60.000 euro gehiago, egia da, lehen aipatu dudan kontratazio hori uste 60.000 euro direla, orduan, bueno, zentzu horretan, gutxi gora behera, diru berberarekin kontatuko dugu datorren urtean, datorren urteko aurrekontuetan. Eta, bueno, oraindik prestatzen ari gara ja, eta saiatuko gara, bueno, lehen bai lehen zuei aurkezten, oraindik geratzen da, Baina, bueno, ahalik eta laster. Beraz, nire aldetik besterik ez. Orduan, Amaitutzat amaitutzat jotzen dugu, orduan. Eskerrik asko. Bai. Maite, sobre las formaciones, ez dakit.